Haupa ekipo, gaurkoan, pizka bat azalduko dizuet, nola egingo dugun, adimen artifizial batekin informazio bat landu nahi badugu, zein gauza hartu behar ditugun kontuan, ez? Duan, kasu honetan, badakizue, klasean gabiltzara bezaren 3 hilabeteko likidazioarekin, hau da, 303. Ereduarekin, eta horrekin, bideo hau egingo dugu, zeu ikusteko nola jardun dezakezuen moduriko benean, eta hortik, informazio hoberena atera. Honez gain, bi adimen artifizialekin egingo dugu lan, ikusteko ea zein motako diferentzia dauden, eta begiratzeko bebai zein kriteriorekin erabakitzen dauen bakoitzak zera. Bueno, hau esan da, hasiko gara. Orduan, dekogu hemen sarreratxo bat, ora saltzen dizuet, hau bai itxiko dizuet zeuentzat, disponible. Eta lehenengo gauza da, adimen artifizialerekin prompt eraginkorrak idaztea. Argiak eta zehatzak izan behar dira, zenbat eta argitasun eta zehaztasun handiago duten, hainbat eta hobeto. Eta adibidez, hemen adibideat jarri dizuet, bezari buruzko informazioa eskatu beharrean, hobe da Bizkaiko autonomoek bezaren 3 hilabeteko likidazioen behar duten azaldu, esatea. Oda, zehatzagoa da, ez? Testingurua bebai ematea oso garrantzitsua da, bezaren 3 hilabeteko likidazioa buruzko informazioa behar dut kontabilitate ikaslei azaltzeko, adibidez hori izango litzateke nire kasuan, zeuentzat izango balitz. Formatua zehaztea. Azalduz pausos pauso. Eman adibide praktikoak. Laburbildu puntu nagusiak. Eta alborapenak saihestea, ez? Zergatik da beza likidazioa hain komplikatua? Dira, bizka bat, adimen artifizialak, egingo dauena da hor azaldu, bizka bat, alde positiboak izan beharrean, alde negatiboak izango dira, eta horrek korapildu dezake dana, ez? Prozesu guztia, beraz, hori ez da komenigarria. Promptaren eredua, helburu bat eduki behar du, argi definitu zein den zeure helburua galdetzen diozunean, eta irakurleei zehaztu nori zuzenduta dagoen informazioa. Adibidez, zeuen kasuan izango balitz kontabilitate eta administrazio arloko lanbide heziketako ikasle batentzat. Ondokoa, definitu zein den espero duzun emaitza. Ikasleak bezaren 3 hilabeteko likidazioa egiteko gai izatea. Eredua. Eman adibideak, adibidez, azalpenak, azalpen praktikoak eta adibideekin izan behar dira, autonomo baten ikuspegitik adibidez, edo enpresa baten ikuspegitik, ez? Parametroak, zehaztu formatua edo egitura, adibidez, informazioa pausuz egituratua egon behar da. Eta kalkulatu adibideak. Eta gaia. Eskatu gaiaren lotutako zetasun garrantzitsuak edidez, azaldu bezaren likidazioaren epeak, beharrezko dokumentazioa eta ohiko akatsak. Aldatu, zer aldatu beharko genuke? Berrikusi eta prontorrek eman dizkigun emaitza, gustatzen ez bazizkigu edo aldatuko genitu, horiek hartu beharko genituzke kontuan. Bale? Eta aldatu pronta, horren inguruan, egin beharreko aldaketak egiteko. Eta hemen implement edo sartzeak esan nahi dago ziartutu informazioa zuzena eta fidegarria dela. Eta iturri ofiziala
Vale, hau esan da, bueltatuko gara, hemen ditugu, erabiliko ditugun, bi adimen artifizialak. Batetik ChatGPT, eta bestetik bere anaia, baina txinean, ez? Izango litzateke. Queen eta ChatGPT erabiliko ditugu. Bueno, orduan, hemen ditugu prompt eraginkorren ezaugarriak. Bueno, galdera zehatza, testuingurua aberatsa, hau oso garrantzitsua da, pausoko eskaerak, bai, adibideak, eta iturrien eskaera. Nondik datorren, ez? Iturrien eskaera. Nondik atera duzu informazio hori. Vale? Adibidez, hemen daukagu, bigarren zer honetan daukagu. Prompt honekin. Azaldu bezaren ibilbide oinarrizko kontzeptuak Espainian, kontabilitate eta administrazioa arloko lanbide ikasleentzat. Informazioa argia izan behar da, eta iturri ofizialetan oinarritua. Vale. Hor, goian esan dugun guztia azaltzen da. Beraz, oin, ChatGPT-ri galdetuko diogu, ez? Vale, hemen pronta sartu diogu, baina aldaketa egingo dugu. Hemen Espainia jarri beharrean Bizkaian gaudenez, Bizkaia. Hemen ikasleentzat informazioa argia eta zehatza izan behar da, bueno, justo goian edo gidoian azaldu dugun guztiarekin, ez? Bueno, emango diogu. Bueno, hemen ikusiko dugu zer esaten digun, ez? Hona hemen bezaren impuesto sobre Espainian, baina Bizkaian aplikatuko foru egokitzapenarekin. Zer esan dudanek, hemen Bizkaian foru arauak ditugunez, horiek legeindarra dute eta horiek aplikatuko ditugu Bizkaian. Naiz eta kasu honetan bezari dagokion gai honetan edo zerga honetan, gauza guztiak berdinak izango dira Espainian izango balitz bezala. Bai, orduan, printzipioz berdina izango litzateke, salbo kasu konkretu batzuetan. Adibidez, konexio puntuak, ez? Orduan, zer da bezaren likidazioa? Esan dugu, trimestral, 3 hilabetekoa. Likidazio baten esaten danean, zerga horren autolikidazioa egiten da. Hori da. Bakoitzak egin behar dago autolikidazioa. Bueno, hemen, azaltzen dau prozesua, ez? Repercutido, soportado, modelo 303, eta azkeneko modeloa 390. Bizkaiko egokitzapena, sistema impuesto concertado sistemen barruan dago, eta noiz egin behar da? Batetik 20. Bizkaiko, hau, ikusten duzu emaitza, ChatGPT-ek eman digun emaitza, nahiko ondo dagoela. Liburuen erregistroak, fakturak eta agiriak, argi dago aurreti asko jakintza bat eduki behar dugula, hau dana behar bezala ulertzeko, ez? Bestela, agote pronto hartzen badugu, ulertzea ezinezkoa da. Vale. Nola kalkulatzen da? Hau esaten digu, por 0,21, gero soportado, repercutido, kenketa, beraz, deduzitzeko edo kentzeko eskubidea daukagu. Baina, bueno, ikusten dugu hemen kasu praktiko bat, ohiko akatsak, laburpena eta gomendioak praktikarako,
gomendioa zure ikasketa lan egiteko. Bueno, eta hemen fuentes, pues, Diputación Foral de Bizkaia, Agencia Tributaria y Estudios Contables y Fiscales. Bueno, ChatGPTek emon digun erantzuna, egia esan, desente hona izan da. Hemen dizkiogun parametro guztiak bete ditu, ez? Vale, hemen bere anai txinatarra erabiliko dugu eta ikusiko dugu zertarako gai den adimen artifizial hau. Izenez oso ondo dago, gainera jarri dugu azken bertsioa, 2,5 max, hau da momentu honetan azkarrena eta modernoena, eta hemen aukera desberdinak emoten dizkigu, baina guk bakarrik nahi dugu, bai, hemen esan diogu, lehen ere aldatu dugu, beraz hemen ere aldatuko dugu. Bizkaian jarriko dugu, eta ezin dan bere erantzuna. Hemen ja idazten hasi da. Bueno, lanea jarraitzen dau, ikusten dugu lanea jarraitzen dauela. Ea amaitzen dauen eta pizkat behiratu dezakegun zin izan dan bere. Vale, bueno, holan goiti gainbegiratua ChatGPTek emon digun erantzuna hobeagoa izan da. Hobeagoa izan da, bai? Hemen faiotxoak daude, normatiba, bueno, foru normatiba horre uberekin, eta, bueno, en fin, euskarak dituen gora berak, baina, prinsipioz, ChatGPTren eman digun maitza hobeagoa da, bai? Gero, modusako nago batean behiratu beharko nuke, baina honek ez du esan nahi beti ChatGPT erabiliko dugunik, baizik eta, bueno, kasu honetan, agian promptari buelta bat eman beharko genioke Queeni edo Queenek hobeto eragiteko bere erantzuna, ez? Baina, bueno, prinsipioz, honekin ez dut esan nahi txarto dagoenik, baina, bai, bueno, kasu honetan, bai uste dut, ChatGPTek erantzun hobeago eman digula. Bueltatzen baldin bagara, zerara, hemen, bai, prompt asko ditugu, hemen dituzue adibide asko, eta zera berdina egingo genuke, ez? Kasu honetan, bideoa asko luzatuko litzateke, eta egizue bideoak nahiko laburrak esan behar dira, bestela hildoa galtzen dozue, baina zeuek hemen pilo bat adibide dituzue, eta hauek bebai, zeuen esku utziko dizuet. Nik adibidez hemen Microsoft Copilot duzue, nik Queen erabili dut, baina, bueno, kauza berdina izango litzateke. Frogatzea eta gero erabakitzea zein dan guretzat, egokiena, gure jarduerarako eta hobetu ulertzeko esku artean zer daukagu. Ikasles, hurrengo arte.